Gabonak gertu ditugu eta horra Mari Domingi hobeto ezagutzeko 8 datu. Mari Domingi 1984an sortu zen Donostiako Antigua auzoan Bagera elkartearen ekimenez. Egun, Olentzerorekin batera etxez etxe opariak banatzen ibiltzen da Gabon gauean, baina hasieran umeen gutunak biltzen zituen. Lasarte horian sortutako Xixuko pertsonaia oinarri hartuta sortu zuten, baina bere izena Resurrección Maria Azkuek 20. mende hasieran jasotako Horra Mari Domingi Gabon kanta herrikoitik dator. Kantuaren egiletza Jose Maria Usaindezagari egozten zaio, eta Belenen Jesus jaio dela eta haren bizitan joan nahi duen Mari Domingi izeneko emakume baten istorioa kontatzen du. Euskal mitologiako pertsonaia magikoa bihurtu da, baina kristautasuna ere uztartzen da bere jatorrizko figuran. Michel Muruak idatzi zuen bere lehen istorioa eta Edorta Murua ilustratzaileak sortu zuen bere irudia ikastolen elkartearen enkarguz. Mari Domingi mendian bizi den artzaina da, baserritar jantzia eta sorgin txapela zuria daramatza soinean. Etzen Gabonetako pertsonaien irudi parekideago bat lortzeko propio sortu, baina segituan hartu zuen funtzio hori. Hala ere maiz, Olentzeroren ondoan bigarren maila batean irudikatu izan da bere bikote edo laguntzaile bezala kontrako efektua lortuz. Olentzerok etxe mordoa du Euskal Herrian, baina Mari Domingik bere errepublika propioa du Oreretako Añabitarte baserrian. Ez galdu bera ezagutzeko aukera.